Ez da ohikoena nerabiak eta erretiratuak danak bateriakintza baten bueltan ikustea, baina hoxe da, oinatin egin jauena nerabeak astintzen programaren azken jai moduan. Zeu gaur, hau dana aurre eroaten dabilen lantaldeko ekidia, ezta? Nerabeak astintzen ekimeneko ekidia, eta gaur azken jaixa, belaunaldiak batuaz. Hori da, bai, proiektutxo apurtxo bat, ez? Izan da, gaztiakin, nerabiekin ibili gara, nerabeak astintzen, ez? Hitzak esaten da apurtxo bat eurei xirikaketan, irakusten mugimendu aldetik, elikadura aldetiko itxurak. Eta ikusten duzu, ez? Junta guaina da, belaunaldi desberdinak eta helburu izan da, tipita patxo bat edo ibilaldi osasuntxu bat antolatzia, bi generazio honeik elkartu eta berze, informazio transmisio hori egonda izela, ez? Bixen artian. Antiko txoko ezberdinetan gainera, ezta? Hori da, urten gara elkartu gara Santanan, eta San Martinen gauz, eta lehenengo geldialdi hemen egongo da, ez? Natureskolako langilea etorri dira, salpentxotan eskua botatera. Eta hemendik mobiuko gara bai Natureskolako atzeko anfibioen urmaelera, han beste azalpen batzuk emungo dira, eta gero asmoa da berz Santanan elkartu, eta azken jaixa erreferentzi iteko, lunch bat guztizion dako, eta hoiz ezagun da asmoa. Garrantzitsua da belaunaldiak batzia? Nik uste baietz, ez? Azkenean belaunaldi bakoitza dako informazio pila bat transmitio alzauena eta baliogarri izan aldana, zeuren artian elkarturkaketia. Esan dugu, hau dela norabait nerabeak astintzen programako askon zatisa, programa hau, zenbat denpora doia eta ze balorazio egin duzu, adibidez, azkenengo ikasturte honena. Beitu, programa hau hasi zan, oindala 4 urte, okerrez banau, neuen nintzen hasi, baina hor jarraiketan du, eta laugarren urtean bai eukidau evoluzio potente bat, ikasturte guztixan ziar, astero gerturatu gara eskolatara, lanketa ezberdinak esan du moan, alderdi psikologikoan lanketak, elikaduran lanketak, eta mugimenduanak, osasuna, lehenengo lerrotzat hartuta. Eta ikasturtia luzi izan da, ikasturtia luze doia, eta jauga kaberara, eta gu, behintzen lantaldetik egiten duen balorazio oso positiboa, ez? Eta ikasliak mundozkoen feedbacka beti izan da ona, jarrera onakin, eta eskolak atiak zabalik jare dozko, ez? Proiektutxoa aurre botateko, talde hortatik, geho oso eskertuta dauz. Nerabe zaroa beti lotzen da, ez? Adin edo garaizailakin, ez dakit zentzu hortan, ez? Zela heltzen da neuren gana, ez? Bai, nik uste dut ondo jarrera oso neukin jauela, beti dauz orduan arabera, jentia altera hau edo tranquiltxu hau, baina prinsipio zeurak oso jarrera honek gina nik uste gaixa interesekoa dela, ez? Azkenean gai importantia dira eta eura balorian jartzen badago, azkenean gogorrekin hartzea ituzu. Eta gaur ikusten duzu, ez? Dabiz danak elkarlanian, asmoa zan banatuta fatia, baina azkenean danak dropelan elkartu gara, hola segura izan dago antolakuntzak eta hola urten da. Eurek antolatuta dagoelako hau? Bai, hori da, ez? Lehenengo saioa bai izan zen, lehenengo oinatiko aktibuak identifikau zentzu zian, eta gero baitxaikia ibi alditxo desberdinak planteaikia, euren burutik urten den proiektutxua da, eta bai, eta gaur eura dia protagonista, eura dia gidari, eta gero informazio transmisioko holako txosten edo pautatxo batzuk badako prestatuta, eta nik uste dut importantia da, eura behartzeia, ez? Zela da? Makilia, ez? Hori da, testiguan makilia eurak hartu eta eurak izatea protagonista gaurko egunean. Lur eta Claudia, zuegia bukatu duzu ibilbidea, eta ikusten zaigu, amaiketakoa hilen zela joan da? Oso ondo niri asko gustauxa eta errepikako neben berriz. Bai, bastante interesante izan da ikustia, igual, adin diferentetako jenteak intaola, interesante mentzuza. Inozu eurekin berba, jente nausiak inozu edo, ez? Neri lehen etxat hainbeste tokau, igual, juste bialdiza, baina juste biligara eurekin bertan. Hemen, ez, mokautxoen bitartian. Bai, hori da. Zelako kontuak egin dituzu edo, ze... Sin más, gustau xakoin, etxakoin gustau, eta apurat euren gauzak eta hola eurabe gustora sentileko gurekin berretan. Eta gaur eguna diferentia baita, ezta? Ikasgelatik urten, pasio bat emune oinati ezautuaz, ezauketan zebein San Martineko historia eta alako kontuak, ala?
A ber, fandan eguen San Martinera, baina historia como tal, ez, eta gixetan ez nik ustatara gauza biharrezkoa dela gure herrixeta ezauketako eta ingurumena hobeto ezauketako. Maialen, Yesenia eta Estefani, zeuepe, hemen txebilizai, oinatiko bastarrak ezauketan zela joan dago izan? Oso gustora egon gara, benetan. Ez geben lehen hau olako gauzarekin eta guraldiza asko lagundu ezku eta oso gustora egon gara. Zai gaztetxuak, ja, badin bateko jentiakin batera, aprobetxa dozu eurekin behar baiteko eta? Bai, asko inu berba, historiza diferentia, gure esperientza diferentiak eta oso gustora egon gara, berrio ezaten dut eta bai. Zer inguruan inozo berba edo? Adibidez, geuzen San Martineko zuan, hor kontautozkoe persona batek hasiebela ibilaldi hori egiten bere ideia izan zala eta guk adibidez hori ez gekigun eta interesgarri duri xako. Osa, oinati ezautzeko balixo izan dut? Bai, asko, bai. Lehen oinati, guk bakarri parte bat ezautzen dut eta lehen oinati beste bat, geixau, gutakigu, gure oso bersek ikasteko. Juanjo, zeube animau zara, gaur goizen ibilaldi hau egitea, belaunaldien arteko ibilaldi hau egitea, zela joan da? Behitu esango izu, oso ondo pasatu. Ni nahi nun gehien bat ezagutu eta itzeiti da, ezta? Mutiletan ezkago egin. Oso ondo hasi naiz, oso elkarrizketa animau egin. Eta gero ez dakizeatik, poliki bakoitzak bere aldetik jungea banatzen eta gero isildu ingea. Izin den gauza bat izan da, igual mutiko eta neskatila asko zeudela, geu edadetuok gutxi ginen, eta hor desoreka bat sortu da, ezta? Da, igual horrek ze ikusitxe ikuiko zuen bukaeran isiltze horrekin, ezta? Igual urrengo baterako, ez? Ja adin batetik aurrerako epe animaikia, ezta? Horka pixket horrek hau, gauzi, ezta? Maite Ireide eta Denisa, zuek ibilbide danian ziar, berba eta berro egizai. Bai, gure helburu printzipala zen euran bizi modua eta eurak zela bizi izan dagoen jakitia eta eurekin berba ikia eta ez bakarrik bueltia mutia eukin berba ikia eta eurekin... Esperientziak eta ezauketi euren. Bai. Eta asko ikasi du eurekin, egon gara gehien bat Esterekin, asko ikasi du behan bizitza, zela bizi izan dauen betianik, eta oso politia, eta asko ikasi du. Osak, interesanti izan da zentzortan. Oso desberdina euran bizimodua eta zeuek eukitzen zabitzena? Bai, kontauzku txikianik lanian egon dela, kantzera auki dauela, bere gurasoak hilindiala, eta orduan behan bizitza eta gure bizitza bastante desberdina da. Gu txikianik, txikina garenetik ikasi izan du, eta beak ez daukip oportunidade horreik, eta alde diferentzia dira. Esther y Ana Mari, vosotras también habéis participado en este paseo. ¿Qué tal habéis andado? Muy bien, ha sido una buena idea y ha estado muy bien. Sí, ¿habéis aprovechado? Sí. Muy bien. Sí. ¿Os habéis contado muchas historias entre generaciones? Sí. A mí me preguntaron ayer todo de cómo, yo soy gallega, ¿no? Y cómo he vivido para allí, le dije que he vivido mal, ya sabes, salíamos de una guerra, y mi madre siempre nos decía, el hambre vino después de la guerra. Y como que he vivido mal, que allí trabajando en las tierras, llevando los sabones a la cabeza, a las tierras y todo así. Mi padre se fue al Brasil, no volvió, mi madre se quedó con 5 hijos
Historias de la época. ¿no? Historias de otra época, ¿no? Otra época, sí. Pero también tienen que conocer, ¿no? Los jóvenes estas historias. Sí, ahí estuve contarle. Está bien la combinación con gente tan joven, mucha diferencia de edad, pero bueno, ha estado interesante. Luego la explicación en el Parque San Martín, pues muy bien, muy bueno. ¿Repetiríais la experiencia? Ah, sí. Una xarriet eta etxaun, zeupe, egin jozue bueltia, eta oin ez eto gehien da, maiketakoa? Bai, janaiz beteta. Merezi izan dau? Bai, merezi izan dau, bai. Ez dakit, hau da pinua belaunaldi artian, ez? Harremanak eta ukiteko zan hau, egin jozue berba, jente nausiakin edo... Bueno, zehose bai, zehose egin berba. Interesantia? Bai. Ibiliga, euran lehengo jokuari buruz da horretan. Zerako jokuak eta? Ez da horreaz. Jolazten sakaponak intaola, Vale. Azurrekin eta, ez da? Eta jau dana, ez? Nerabeak astintzen programa horren barruan izan da zelakoak indituzue? Urtian ziarre programa horren barruan. Egon gara kirolari buruz berba egiten, baita dieta sano bat eukitei buruz eta psikologiari buruz. Kompleto txua, ez da? Bai, emozio eta hola, azkenian importantia dela gure bizitzan, eta zela hartu eta hola, eta hoxe. Aplikaien dituzu horrik asilekoak egunerokoan? Bai, ez bai. Bueno, akordaien bagara.